berri bati ekin diogu Euskagintzaren kontseiluan. Baina herria ez da aldatu. Abendua Euskaren nazioarteko egunarekin hasi genuen, eta bertan, egun horretan, Eusko Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege berriak jaso beharreko hiru neurri zehatz aurkeztu genituen hainbat norbanakorekin batera. Eta lazer ekingo diogu sinadera bilketa masiboari. Beharrezkoa da, hiru printzipio horiek, hiru neurri horiek bere egitea lege berriak. Halaber, abenduaren seian, kontseilua sortu zen egun eta leku berean, 25. urte urruen ekitaldia ospatu genuen. Aurrerantzean, kontseiluaren lema eramango duen idazkari nagusi berriare aurkeztu genuen, Idurra Eskizabel Larrañaga. Eskerrik asko, Paul. Egia esan, gogoz hartu dut kargua baino lana eta eskertuta, batetik Euskalgintzako eragileek eta kontseiluko bazkidek eman didaten konfidantzagatik, eta bereziki eskertuta Pauli, ba, trantzizio honetan guztian ematen ari zaidan laguntza gatik. Lanean jarraituko dugu ala ere, pasaren abenduaren 15ean, hain justu, Nafarroako Euskararen legeak 36 urte betetzen zituen egunean, Iruñean izan ginen, adierazteko lege horrek oraindik ere Nafarren arteko justizia soziala eta kohesio soziala urratzen dituela, Euskaldunen artean bazterkeria handi bat sortzean. Era berean, egun hori baliatu genuen, Nafarroa osoan Euskarak ofizialtasuna behar duela aldarrikatzeko kanpaina martxan jartzeko. Aurrera begira ere, gu prest eta gogoz gaude lanean segitzeko. Beraz, urte berri hon. Eta oparoa izan dadila bereziki Euskararentzat, Euskaldunontzat eta Euskaltzaleontzat.